Epermendi da motoko taberna bat, oleta osuen dau, eta menuek eta motoguz, gabe eta plater komin hauek eta razinoi epe bai, ordutegi finkorik ez deukegu, datorrenari jaten emotetzegu, ze barrez egara eta legintzen gara danari bai esku emoten. Goizeko 5 erdietan ere ditugu almozuek eta bierrera doi esenentzako, bierretik datozenentzako, hori da epermendi. Jente gaztintzako, edalekuntzako, danantzako tabernie. Beti 13 urtetik jotostele ditzan bierra, beste bierra batzuk akiarren, Zentibarrik gure eskolan eiken izendo bierra, eta zapatu mekedan tabernan. Da beti ukiot hori aratzatxue, hartzeko neuke demostrau neure bururi eta zemat aldo dan taberna bat erun, eta guzteta esaten gauza bada, eta neure soldata finko bat eukiki, eta hori, nire urte asko pasagot, bitzetan gau hartuko, beste hartuko, bilurregaz, eta ez eukiteko bilurrik, ze dala proba bat, nik proba bat emondun hartuot, eta hau espada beste bier batera edo alegindu eitzen ilusinoi egaz, hori nino kumigaitik eta 46 urtegaz hartuot, jau minaguzize dire, eta aurrera segitzeko, bada bien, eta ezin da nintxarto badoie, beste hori baina probau danan bidala.